Zimitz antzeko intsektu baten ozkadak eragindako gaixotasuna da Chagas gaitza. Gorputzean sartu eta zuzenean bihotza eta kolona hartzen ditu. Gaixotasun hau insekto bat transmititzen du, deitzen dute Latinoamerikan bitxuka. Txintxe bat da, odola ateratzen du pertsonatik eta odola ateratzerakoan gaixotasuna sartzen du. Urtean, 15 milioi lagun baino gehiago gaixotu eta 50.000 hiltzen dira, batez ere Hego Amerikako indigenek hartzen dute gaitza. Baina erraz hedatzen da, gurasoetatik aur jaioberrietara kutsatzen baita. Europan esaterako 81.000 pertsonak dute gaixotasuna gehienak Espainiar estatuan. Egun, 2 sendagai daude merkatuan gaitzari aurre egiteko, baina orain dela 40 urtekoak dira eta gainera albo ondorio larriak eragin ditzakete. Ikerketa proiektu berri honekin sendagai berriak lortu nahi dira. Reducir los efectos secundarios, que son el problema principal. Albo ondorio gutxikoak, eragingarriagoak eta merkeagoak diren sendagaiak hain zuzen. Incluso conseguir reducirlo. Guztira 4 milioi euroko kostua dauka nazioarteko proiektu honek, Europar Batasunak 3 milioirekin finantzatu du. Sendagaia 5 urteko epean lortzea espero dute.